Kaixo! Duela 5 urte, esklerosia anizko hitzaren diagnostikoa jaso eta gutxira, 3 erregen mahaira igo nintzen, Fran, Patri, Isi eta Silvia lagunekin. Mugarri txiki bat izan zen nire errekuperazioan. Nire buruari ona ere heldua ez, esatia, lorpentxo bat gehiago. Gurpildun aulkian berehala ez nuela amaituko, sinesteko pauso bat gehiago. Horregatik esan nion Frani, bera hemen nahi nuela egotea, lagunaien ordezkari. Atzoko erritmoa eta baldintzak ikusita, etapa moldatzea erabaki dugu. Belaguatik hasi beharrean, lintzatik egitea. 6 kilometro gutxiago, 2-3 ordu laburragoa. Eskerretara. Krampoiak soinean eta raketak motxilan ditugula igo gara mendian gora, Fernando eta biok. Fran, Peio eta Iñaki eskiekin. Iñakik buelta eman behar izan du, nire neskeen txofer lana egin behar zuelako. Hemendik ere nire eskerrona Iñakiri. Bera barik asko zailago izango zen bidaia hau egitea. Beraz, laurok jarraitu dugu tontorraren bila. 4 orduan iritsi gara 3 erregen mahaiko azken lepora. Han sokarekin lotu nau Fernandok eta tontorrera igo gara. Errespetua beti, baina beldurra behean utzita igo naiz. Eta tontorrean, ze esan, ikaragarri hunkitu naiz. Javiertxok Donestemen emandako zapi gorria Xabierko Frantziskori jarri diodanean, negarrez hasi naiz. Ez dut sentitzen balentria bat egin dudanik, baizera. Ez dago apaltasun fantsurik. Persona normal bat naiz. Gauza normalak egiten eta bizitza eder bat gozatu nahian. Besterik ez. Hau ez da, garaipen bat. Esperantzara kondenatua jarraitzen dut. Atzo, gaur eta bihar. Ez dakit gaitzak aurrera egingo ote duen, baina onaino ere iritsi naiz. Onaino ere iritsi gara. Aio, bidean topatuko gara, irribarre batekin, ahal dela. Besarkada haundi eta estu bat.